bat aukeratzekotan, ume gaiztuak aukeratuko nahan, asko identifikatzen azeurekin, uste dute guregan eukin jaben eragina ditxidaben arrastua nabaritzea dela, bai doinuak, letrak batez be, talde euskalduna, makarra, osea, gustoko daukoten nizia dana eukin jau, eta bertokuak, zin gehiago ezkartu. Bizko bat zalantza barik, izango zen bat jarri izen Stockholm Syndrome. Kriston eragin jaukin jaun nigan, bai komposatzeko garaian, musika sortzeko garaian, entzuna ben lehenengo aldizia ja behitxioztan, jode, monotazen buelta galanta gedizu bai, eta jarraitzen dago hori izaten estelan. Ba, guztoko kantu bat, hip-hopek zunberro eta batekin kolaboratzen egin zauen Little Know It All, School Ring diskan sartu zauena. Berez hip-hop ez da guztoko daukoten artista bat, baina kantu hori, kriston kantu zarra, milioi bat bider entzuot, eta beste milioi bat entzun da behar nintzen segula aspertuko, kriston energizia dauko, kriston indiarra, eta daurre. Ba, huelta asko emon ezkero, letretan gainera da zerbait asko fijatzen azela, eta huelta asko emon da gero aukeratu Vomiton Mirando al Abismo. Eta nik etxeoten interpretazioa, berez kantuak daukona izango dan, baina pentsetot barnien daukogun da askotan, bihar eskotan malaustizia, injar hori askotarako, eta dateko bat kriston kantu zarra dela, bat ez estribillua, nunca luches contra monstruos, konviértete en uno más, si miras fijamente al abismo, su mirada te devorará. Jo, asko diegitzea zen guztoko daukuazen musikarixak, niretako referente dienak, baina ba, aukeratzekotan, bueno, bat barik bi aukeratu dodaz, lehenengua Mike Ness, Social Distorsioneko abeslarixa, uste dut kriston personalidadia daukola, kriston ahotzarra eta gitarra joteko doaiaz aparte, eta hori oso azkarri gertzen da beren ahotza, berak abesteko eran, gitarra doinuak eta abar, da hori musikarietan asko guztetan jatan zozer da. Da gero aparte, honuntz hau etorriz, ba, Joseba Ponce, bere ibilbide guztizia jarraitu hot, baitut, kuraia, bakarkako lana, iduritzen dela bakarkako impresionante, berak grabautako instrumentu denak, eta Mike Nessen antzera, honepe kriston personalidadia dauko, uste dut komposatzeko garaian eta igertzen dala asko bere eskua, eta hori oso guztoku dauko. Ba, izia zen, uneko laro eta marrien, batez be, streaming bidez entzuten musikia, azken nien gaur egun nien gabizen zerakin, kotxien sartu zuzen nien, bluetooth da, eta dana, gehizena, streaming bidez. Egizia da, askotan guztetan egitela eskura eukin ezkero, ba, CD-ak sartzia, ze beste modu baten entzuten die, gauzak dien moduen, ontxe bertan dagoet brigade lokon CD-a barruen, eta gero, ba, bueno, sekula deporia eukin ezkero, da holan tarte bat, ba, igual vinilo bat jartzeot, baina egizia zan gehizena, streaming bidez. Ba, leku bat, izen lehike Bilboko kafean txokizia. Igual izen lehike bebai daukotelako arantza hori sartuta, ieskide moduen daramaguzen urte danetan sekula ez gara bertan egon, aurten egon gehizeteku eta azkenien pandemian neurrizekin eta abar. Ba, zer ezien geratu da, datorren urterako, baina gogo askokin gauz bertan joteko. Ba, izia zen esango neuke, gure inguruen Euskal Herrian dago guzela hainbat leku kristona konzertua ikusteko. Aretua begiratzen hasten baga, ba, Jimmy Jazz, Totem, Doka, Bilboko antzokizia bera, eta gero daukogu gaztetxien kriston zirkuitua, da badauz batu, ba, kriston lekua diela bertan joteko, ba, esateko elorzio bertako gaztetxia. Eta horrek, baina batez be, anekdota moduen, bueno, anekdota hor, badaukot bat olan bere unien egonitzen Nueva Yorken ikusten Terminal Bost aretuen Dropkick Murphys, da, ba, kriston pasadia izan zen, da, ez dakit eragin jaukin gozaren bebai oporretan bertan egotiak, baina kriston aretotzarra iruditu jatan, da, paulako bat kontzertu bat ikusteko, ba, gustora ikusi guen euke barri. Ba, egizia zen nire bizitzako kontzertua, ACDC 2010en San Mamesen eskaini zauena. Igual ez musikalki ez da nire talde gustokuena ero tal, baina hain espektakularra izan zen den, hain denbora utzia sobrada bat, ba, urte nintzela hori, ba. Egiziak Blaterra moduen. Bai, izen ziren, bueno, kaset bat da disko bat izen ziren, Durangora joen ginen bertan orduren zauen diskabi musika denda, bueno, diska denda, espaldi itxizauela ja, eta gainera espreski joen ginen autostop egin ez lagun batzuk bertara, askotan joeten ginen, da lehenguak ez bana Walker izen ziren MCD-en inoxidable kaseta,
eta S.A. Ratas, uste dira. Azkeneko dizua batzuk izen dira egizia zen. Azkenak, Svana Walker, izen dira anestesian bi vinilo, toki berean eta gorrotoaren ahotza, Sekerren elortzioko taldian diska barrizia, eta roten amairuren aurrera.